Arratsaldeon, gaurkoan aste musikalaren laugarren egun honetan ona aurreratu zarete guztioi. Hiru egunetan zehar umeen eta gazte asko pasatu dira altar honetatik eta guraso zein herritar asko ere egon zarete banku horietan eseri eta ni albizen. Eskerrik asko guzti guztioi azken batean zuengatik eta zuetan daudelako antolatza zeinago. Gaurkoan asteko egrator festan los chicos del coro abestia joko digute. Gero klarinetiak eta akordeoiak abesti batzuk eskainiko dizkigute. Eta hau da gero, musika eskolako gazteetak izango ditugu kolaborista nagusi. Dantza kursarekin eta jarraian horraliko ikasleek hiru kanta abestiko dizkigute. Kontzertua bukatzeko, pianoa akordeoiak apara musika piano eta txistuarekin eta dizi taldea dago. Aipatu behar dugu gauza bat, eskuko programan ez da gertzen akordeoi bikote bat, maiztanen kuantek eta joan etxabe. Eta justu akordeina baino lehenko, maiteko batek izan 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 da. Eta betiko berriz esan da, isiltasuna eta gure musikarientzako begirunea eskatzen dizuegu. Artara, hobeto eta gustorago joko dute beraiek eta hobeto eta gustorago adituko dugu guztia. Ea daron artea posible egiten dugu. Amaitzeko gogoratu bihar ere bentsi izango garela, azte musikalaren azken zeioan arratzaleko zazpiretan. Bide batez, horretu nahi dizue eta torren aztean aztentara matriko lezio epea musika eskolan animatu behin duena alea honu bea eta nahi bat duzu ez zehuz ere egin umean bezala bai unazuan ere irekitan dago zuentzako ere bai ez bakarrik umean hasi behin duena apuntatzeko eta egon gobean ezkerik asko eta horrela barko zeiarekin. Thank you.
Thank you.